Lurra da hirugarrena eguzki sistema, eta 3 kolore ditu, urdina, berdea eta horia, eta dago Artifarra eta Marteren artean. Lurra satelite bakarra du eta deitzen da ilargia. Lurra baino txikiagoa da, eta ez dago oxigenorik, ez da ura, ez da landarerik, eta ez da animalirik. Lurraren diametroa 12.756 kilometro. Lurra errotazio bat egiten du 23 ordu, 56 minutu eta 4 segundu. Lurra dago 159.869.500 kilometrotara, eguzkiaren gandik. Eguzkiaren argia 8 minututan ailegatzen da lurrera. Lurrak dauka eremu magnetikoa, zeren guk behar dugu ez flotatzeko. Ya está.